ordainketu berez izango etzatekena, txertaka. Esatzi, intze hori esan dienen, eta bueno, bakar bate prueben egin bali bauta esatzi, duan, baina hobe euro bakoitzak. Pentsatzera egin Zaldibar, respetua, Zaldibarko eta respetua. Hau esplikatu behar izue, baina hau esplikatu behar izue. Hau, esplikatu behar izue. Sistema doble defentra, bai? Nahi evitar la mano de obra, beniz. Ea nahi duena da, eskulanik ez. Eta sistema honek ez dauke jamaten moda behar, hau ez dauko da behar. Ea da aldatzen azken urte honetan sistema biztio. Oain arte, nahi zaio. Lana egitatzen bat ipan. Ordu, sistema bikoan honetan, guk ez ditu, baina guk horrek ez du esan nahi, guk txertatzen ikasten badin badoe, ezin deurik lortu sistema hau. Eta zer nahiko gizan dizuet? Ikertu da jema izten da abuztu, normalen errezilen azkeneko asten edo egiten. Hartu ordez, enen begi bat. Eta horrela lortzen da egitzen. Beste gauza bat, gu baldin badaukagu. Zer uste duzu egin behar dutela? Lega adarra gonea amatzeko. Zein moztu behar dira, bazten? Hau! Moztu eta hau geldi utzi. Eta hor du zein godo, honek, botako. Eta hau bikin bat imairu, hau gure agotu, zer pasauko bat? Izaki egorak hau duten da beti. Zein alabitartuko bat? Hau. Sistema bibau. Hor ikusi duzuen, nire ikusi duzuen hor. Gero interesgarri da jakiteko heldu da tratamentu. Eta alda da, tratamentu ekologiko zer dauden ikusi behar dugu. Eta